Laboral kutxa zentzua prozesu parte hartzaile bat bezala martxan jarri zen. Gure propositoa berdefinitu nahi genuen, gure identidadea indartu, gure esentzia kooperatibistarekin berriro konektatu nahi genuen. Prozesuan, orain arte, honek harri gaituena eta harro sentiarazten gaituenari begiratu genion. Eta hortik gure propositoa berdefinitu genuen. Zergaitik eta zertarako existitzen garen azaltzen duen arrazoia. Horri, misio bat eta balio batzuk gehitu genizkion. Gure jardueraren zer eta nola gidatzen dutenak. Eta 3 ardatz nagusietan eragin nahi dugun modua definitu genuen. Pertsonak, bezeroarekin dugun harremana eta gizarteari egiten diogun ekarpena. Zentzuak gure sustraietatik abiatuta 3 ardatz nagusietan kokatzen gaitu eta etorkizunera begira proiektatzen gaitu. Prozesu dinamiko gisa ikusten dugu, erakundea evoluzionatzen laguntzera bideratutako prozesua. Dagoeneko 900 pertsona baino gehiago pasa dira zentzuako tailerretatik eta 200 pertsona baino gehiago daude lanean proiektu eta lan talde desberdinetan. Funtsezkoa da gure balioak zaintzea, Mondragon esperientzia kooperatiboan hain presente daudenak, gure identitatearen oinarria direlako eta gure proiektuaren arrazoi nagusia direlako. Eta gainera, gure sektorean antzeko produktuak daude. Eta hor, balioak beharrizten gaituzte eta balioak gure konpromisu sozialarekin konektatzen gaituzte. Gizarte oparoagoa, berdinzaleagoa eta jasangarriagoa eraikitzea. Zentzua bezalako prozesu kolektiboak balio horiek indartu egiten dituzte. Pertsonak guztiak inplikatzen dituztelako eta hausnarketa eta kontzientzian hartzean eta sustatu egiten dutelako konpromisoa, kohesioa eta pertenentzia sentimentu hori. Eta gainera, aukera ematen digute ikuspegi desberdinak integratzeko eta gure helburu komuna aberazteko. Beti ere, etorkizunean evoluzionatzea bermatua, baina esentzia galdu gabe. Laboral kutxarentzat benetan luzu da lankiko lankideekin aritzea. Bai hezkuntza kooperatiboko hainbat ekimenetan, baita zentzuan ere. Egiten ari garena oso anbiziotsua da, eta zaila izango litzateke guk bakarrik egitea, eta hasieratik argi izan genuen lankikoek oso ezagutza handia ekarriko zigutela. Bai, Endika. Gainera, lankiko lankideek bat egiten dute gure balioekin eta gure lan egiteko moduekin. Eta lotura berezia sortu da zentzuako anfitrioi eta lankiko lankideen artean.